Kaixo kaze eta guneko adizkideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kaze eta guneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai inguru desberdinen adiburuz ari gara zuengana zuzenean gure YouTubeko kanaletik. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kaze eta guneatik kanalean eskuragai dauzkazuela. Eskerrik asko kaze eta guneko lankideok osotzen dugun lantalde guztiaren izenean eta minutu entretenigarriak itxan ditzazuela espero dut. Beraz, ekin diezaiogun gaurko gaiari dagokionez. Izan ere, gaurko gaia, zein da gure gaurko gaia? Etorkizuneko programatzaile txikiak. Hau da, robotika eta programazioa ikasteko aplikazio desberdinak. Izan ere, gogoratu, gaurko teknologia berri guztien atzean, zer dago programazioa. Beraz, gaurko gaia, gurean gaur, etorkizuneko programatzaile txikiak. Robotika eta programazioa ikasteko aplikazioak. Azken finean gogoratu, aurrei programatzen irakastea, hau da, aurrei txiki-txikitatik programatzen irakastea, pentsamendu logikoa eta arazoa konpontzeko gaitasuna ematea da. Hau da, estimulazioa bultzatzea. Eta hurrengo egunetan, hurrengo urteetan programazioa gero eta garrantzitsuagoa izango da. Beraz, txikitatik programatzen ikastea ezinbestekoa izango zaila. Baina programazioa, zer da programazioa era orokorrean? Ordenagailu bati, zeregin mota batzuk nola egin behar dituen adierazten dioten argibide multzo bat sortzea. Hau da, ordenagailu bati zeozer egiteko jarraitu beharreko urratsak edo pausoak da programazioa. Azken finean, helburuak betetzeko beharrezkoak diren urratsak. Terminoa teknikoagoa da, baina azken finean, hau da, urrats batzuk izango dira, hau da, helburu bat lortzeko jarraitu beharreko urratsak. Azken finean, bideojokoen atzean zer dago programazioa. Eta azken finean, pertsona batek etxean bera bakarrik programazioa burutu dezake, izan ere geroago programazioa burutzeko tresna eta aplikazioak ikusiko ditugu. Eta zer erabiltzen da programatzeko? Lenguai berri bat, hizkuntza bat dara medio programatu egingo dugu. Hala ere, arlo hauetan geroago sartuko gara. Funtzionamendua azken finean programa bat sortzeko eta ordenagailuak interpretatu eta exekutatzeko instrukzioak programazio lenguai batean eskainiko dizkiogu. Ordenagailu batek zein hizkuntza ulertuko dau? Makina kodea deritzona. Eta azken finean ordenagailuak oinarrizko jarraibide edo sekuentzia batzuk jasoko ditu. Hau da, kodigo binario edo sistema bitarra deritzona. Hau da, bat eta zeroz osatzen den katea. Hau da, sistema bitarra deritzona. Azken finean, termino hauek teknikoak dira. Baina momentuz pizkat aplikazio hauek ulertzeko nahiko izango dugu. Eremuak, programazioaren eremuak. Non dago programazioa? Web garapena da. Web guneen atzean zer dago? Programazioa. Garapen mugikorrak,
mugikorren aplikazioen atzean zer dago programazioa, sistema eragileak, sistemas operatiboz, hau da, mugikor, ordenagailu edo tableten atzean. Segurtasun informatikoan atzean bebai, hau da, Python programazio lenguaia, da nagusi eremu horietan beraz. Segurtasunen atzean bebai, programazio da nagusi. Eta baita ere, cloud computing delituen atzean, hau da, biltegiratzea, lainoa. Zer dago lainoaren atzean bebai, programazioa. Beraz gogoratu, programazioa informatikaren munduan hor dagoela, beti ere adi eta eguneratuta. Eta zergaitik da komendagarria programatzen ikastea, hau da, txiki-txikitatik, 3 urtetik aurrera, pentsamendua logikoa garatzeko. Azken finean aurrak, arazoen aurrean interbideak topatu ditzaten bai. Euren bizitzetan edo baita informatikoaren munduan. Sormena lantzeko, hau da, programa berriak sortzeko, problemei ebazpena eta konponbidea bilatzeko, eta baita ere, talde lana sortzeko, imaginatu eskolan, ikastolan, programazio klasean. Danon artean, imaginatu talde lana dala medio, arazo bati konponbidea bilatzeko aukera izango dute. Izan ere, imaginatu zeu, blokeatu egin zarela, eta ondoko lagunek arazoa aztertu eta baliteke hoiek arazori irtenbidea bilatzea eta zuri laguntza emotea. Beraz, pentsamendu logikoa, sormena, problemen erazpena eta talde lana, dana batera. Azken finean, programatzen ikastaren abantaila gehigarriak, orain arte esan dizuedan moduan, iraunkortasuna, hau da, zeuek programatzen duzuen enean, arazoak topatuko dituzue, gauzara arazo edo error dalako hoiek identifikatu eta konponbidea topatea. Imaginatu, error 404, error 404, horri konponbidea topatzea. Abstrakzioa, hau da, programazioaren barruan, hau da, kontzeptu abstraktu asko eta asko dauz. Eta gauza da, programazioa dala medio, kontzeptu abstraktu edo arazo konplexu hoiei konponbidea bilatzeko tresnak izango dituzuela. Horrez gain, sormena bultzatu, hau da, azken finean programazioa dala medio, bideojokoak sortuko dituzue, historio berriak. Eta gauza da azken finean mundu virtualak sortuko dituzuela. Programazioari esker sormena bultzatzeko aukera izango duzue. Hau da, irudimena erabiltzeko aukera. Eta horrez gain, arazoak konpontzeko gaitasuna, hau da, pentsamendu kritikoa. Irtenbide berritzaileak, aukera berriak, pentsamolde berriak, eta azken finean gaitasun berriak izan ere. Programazioa dala medio, arazo berri asko eta asko topatuko dituzue. Eta hoiei aurre egiteko gaitasun berriak jorratu beharko dituzue. Eta horrek bai, informatikaren munduan erabiliko dituzue, baina baita ere zeuen eguneroko bizitzetan. Beraz, txikitatik programatzen ikasten badute, abantailak asko eta asko izango dira. Eta horren artean zer lortuko duzue? Konfiantza handitzea, hau da, emaitzak lortzea, konfiantza sustartzea,
eta erronka berriei aurre egiteko gaitasunak kudeatzea. Beraz, gogoratu, aukera asko dauzkazue, eta txikitatik egiten badute, are hobea da. Gauza da, hauze teoria baino ez dala, baina robotika eta programazioa ikasteko aplikazio programak asko eta asko dauz. Bai, txikitatik egiteko nerabentzat edo nagusientzat. Azken finean gauza da txikitatik egitea, baina nagusiak izan ere, aplikazio hauek ere, erabili ditzakezue. Eta hurrengo minutuetan haiei buruz berba egingo dugu. Beraz, hurrengo minutuetan robotika eta programazioa ikasteko aplikazioak. Hasteko, haur txikientzat, hala ere naiz eta haur txikientzat izan, nik ere erabil ditzaket. Scratch Junior, Blocky eta Beatbot. 3 programa, aplikazio, jolas azken finean. Hauek banan ikusiko ditugu hala ere. Scratch Junior, hau da, txikiak programazioan murgildu, 5-7 urte. Blokeetan oinarritzen den programazio lenguaia, hau da, programatzeko blokeak erabiliko dituzte. Hor adibidez, pantailan logotipoa jarri dizuet, hau da, Scratchen logotipoa eta baita ere bloke baten adibidea. Historio joko interaktiboak sortzeko aukera izango dute. Hau da, bloke batzuk direla medio, hau da, programazio lenguai hori dela medio, historio jokoak sortzeko aukera. Ordenagailu, Android eta baita iOS gailuetan eskuragai. Pertsonaiak sortu, pertsonei mugimendua emon, pertsonai horrek gantza egin dezan, hau da, pertsonaiak sortuko dituzte eta pertsonai horiei, hau da, gizon horiei, emakume horiei mugimendua, bizia emango diete, margotu egingo dituzte, soinua eskaini, hau da, pertsonaia sortu eta pertsonari bizia eman. Hor adibidez, interfaz galakoaren adibidea jarri dizuet, hau da, blokeak, margotzeko aukera, pertsonaia, etxea, mendia, zelaia, hor adibidez ikusten duzuen moduan jolas modukoa da. Azken finean hortxe dago gakoa, programatzea, baina programatzea jolasa, dala medio. Hor adibidez, adibide gehiago dekozu, Scratch Junior eta gero Blocky. Block Googleen programazio editore bizuala. Scratch Juniorren antzera, Blocky bloketan oinarritzen den programazio hizkuntza edo lenguaia. Doakoa eta kode irekikoa. Jolas hezigarria, hau da, programatzen ikasi, baina jolasa dala medio. Zeure aurrak edo zeuk esperientziarik ez baduzue, Blocky da zeuen programazioa egiteko aplikaziorik onena. Azken finean, Blocky Games, bai, nivel desberdinak izango dituzue, erraza edo konplexuak, hasi berrientzat edo nivel gehiago daukan pertsonentzat, erronka jokoak. Hau da, ikaslei Blocky ingurune eta argibideak ezagutzeko aukera emango die. Hor adibidez, ereduan jarri dizuedan adibide bat, hor batekozu adibide bat,
azken finean programatu bai, baina programazioa bloketan oinarrituko da Googleen Blocky Games dala medio. Hor adibideak jarri dizuet, laberintoa daukazue, gauza blokeak dala medio, laberinto horretatik irteteko ereduak edo bidea eskainiko diozue. Azken finean hori da jolasa, programatu eta emaitza lortzeko aukera. Gauza da, programatzen duzuen bitartean, batean laberintotik ezin dela irten ikusiko duzuela, programazio hori blokea aldatu egin beharko da. Beraz, umea erronka berriekin topatuko du bere burua programatzen duen bitartean. Baina azkenan helburua eredu batzuk ipintea, bloke batzuk, eta laberintotik urtetea. Laberintotik edo dalakotik. Bibot, jostailu moduko erle itxurako robot didaktikoa. Imaginatu, nire aurra, programazioaren munduan sartu nahi dut, murgildu nahi dut, bibot bat erosiko diot. Hor adibidez, pantailan irudia daukazue, hau da, erle itxurako robot didaktikoa. Neure adinean ere, erosteko aukera izango nukeen, bai aurrentzat, zein nagusientzat, bai, erabil dezakezue. Hau da, aurrak hezkuntza robotikan oinarrizko programazio trebetasunak eta aplikazioak garatzeko diseinatuta dago bibot dalako hau. Kokapen espaziala, motrizitatea, logika eta estrategia jorratuko dute. Hor adibidez, imaginatu, jodeketa, arazoa konpondu, sormena lankidetza, pentsamendu kritikoa, hau da, egoera aztertu eta irtenbidea topatu laburbilduz. Azken finean, robot programagarri honekan zer egingo dute, lerro bat programatuta, lerro jarraitu, laberinto batetik irten, objektuak mugitu, plangintza bat burutu, logika kudeatu eta arazoak konpondu. Gauza da bai, jostailu bat dala medio gozatu eta egingo dutela. Gauza da askotan jolastu egingo dutela, baina konturatu barik programatu egingo dutela. Beraz gogoratu, bibot dalako robot programagarria. Horrez gain, haur nagusientzat, 0 eta 9 urte bitartekoentzat, Scratch, Microbit eta Lego Mindstorms dalakoak ikusiko ditugu banan. Scratch, Microbit eta Lego Mindstorms. Scratch, lehen Scratch Junior ikusi dugu, oraingonetan Scratch. Mitek sortutako Scratch, programazio lenguaia, programazio hizkuntza, programazioaren munduan hasteko ederki ikusiko duzue. Historio, jolas eta animazio interaktiboak sortzeko aukera. Gauza da, Scratch dala medio, programazioaren ikaskuntzaren demokratizazioa da. Hau da, programazioa bai, informatikarientzat bai, baina programazioan danotzat izango da. Horregatik, orain arte aipatu ez dizuedan, demokratizazio dalako kontzeptua. Programazioa danotzat. Funtzio nagusiak, kode blokeak, hau da, programazioa orain arte aipatu dizkizuedan bloketan oinarrituko da. Honek programa bat sortzeko aukera emango dizue, beti ere argibideak eskainiz, eta gauza da argibide horiek
bloketan oinarrituko direla. Soinu funtzioak, hau da, honez gain, soinua eta musika sartzeko aukera izango duzuela. Scratch dala medio. Hor adibidez, nik eredu edo adibide bat jarri dizuet ezkerreko pantailan blokeen kudeaketa, hor pantailan blokeak ikusgai dauzkazue. Bloke bat zer den ikus dezazuen, hau da, kode lerroak idatzi beharrean programazio argibideak adierazten dituzten blokeak arrastatu eta mugitu. Hau da, nik blokeaiek mugitu eta arrastatu eta banan jarriko ditut bata bestearen atzean. Gauza da horrek puzzle moduko bat sortuko duela eta azken finean nik puzzlea sortu, sekuentzia sortu eta programazio bat sortuko dudala. Imaginatu bloke bat aurrera 14 pulso. Ondorengo blokea, eskerrera ez dakitzen bat gradu. Urrengoa aurrera eta orduan. Sekuentzia sortu eta gero, programazioa sortu eta imaginatu ibilbideak sortuko du. Azken finean, gidoi moduko bat sortuko duzu beti ere blokeak mugituz eta bloke sekuentzia bat sortuz. Scratch atzean utzita, microbit, hezkuntza robotika. Robotika microbit dala medio, hau da, BBT garatutako arbel txikia. Aurren programazioa eta hezkuntza robotika irakastea helburu duena. Azken finean, zeri deritxo microbit dalako hau, mikrokontrolagailu bat da. Pantailan ikus dezakezue, hau da, kode lenguai edo kode hizkuntza simple batekin programatu daitekena. Helburua zein da kodeak eta jokoak sortzea. Hor adibidez, eskumaldean mikrobiten adibide bat jarri dizuet. Azken finean, olako plaka txiki bat baino ez da, olako bat. Azken finean, 25 argi LED programagarri izango ditu. Testu eta argazkia sortzeko aukera. 2 botoi kode aktibateko, 25 konektore edo konexio pin, argi sensoreak, temperatura sensorea baita ere, hau da, azelerometroa, mugimendua ikusteko, ipar orratza edo brujula norabidea ezagutzeko, izan ere imaginatu olako plaka bat robot bati jartzen diozuela mugitu ahal izateko, Bluetooth eta irrati konexioa eta baita ere USB-a, hau da, ordenagailu batekin konektatu ahal izateko. Beraz, aukera asko dauzkazue. Nora erabili daiteke olako hau, mikrobitarako hau, gauza da normalean bai plaka erosten dut, baina gero programa edo software bat behar dut, nire ordenagailuan instalateko, horretarako make code dalakoa erabiltzen da. Hau da, zeuen proiektuak mikrobit dalakonen bidez sortzeko, zeuen ordenagailuetan make code dalako programazio ingurua behar duzue. Hau da, sarean daukazue. Ez duzue programa instalatu behar. Bai Chrome, Internet Explorer, Firefox edo beste edozein nabigatzaile erabiliz. Ordenagailuan ikusten baduzue, olako interface edo pantalla topatuko duzue. Beraz hor, pantailan duzuena make code dalakoa da. Hain zuzere, hori baino ez. Bilatzailean make code idatzi eta honekin topatuko zarie. Azken finean,
mikrobit plaka dalakori ordenagailuara instalatu ezazue. USB dala medio. Esteka lehen esan dizuedan mailcode.microbit.org dalako esteka, hau da, mailcode dalako web orrialdearen linka, orrialdea, proiektu berrian sakatu, mikrobit plaka sakatu eta pausuz jarraitu, programatzen az zaitezkete. Gogoratu azken finean gaurkoa itzaldia baina ez dela, baina, gero behin aplikazio hau erabiliz, programa erabiliz, pausu gehiagorekin topatuko duzuela zeuen buruak. Zein da zeuen programazio lenguaia hizkuntza? Bloketan oinarritzen da, programazioa erreza izan dadin. Eta gogoratu naiz eta hasieran ingelesez topatu, hizkuntza desberdinak dauzkazula eskuragai. Beraz, gogoratu, mikrobit eta mailcodea. Beste bat. Lego, danei, Lego ezaguna izango zaizue. Lego Mindstorms dalako, hau da. Lego konpainiak fabrikatutako aurrentzako robotika lerroa bai. Lego bai, baina Legoren robotika lehioa, hau da. Robotikaren teoriaren oinarrizko elementuak, bai. Piezak elkartu bai, piezak elkartuko dituzue, robota eraikiko dituzue, baina hori egin eta gero bai, robota programatu, robotari mugimendua eman ahal izateko. Piezak elkartuz, sentsoren, motor eta engranajekin eraikuntza. Hau da, Lego bai, Lego pieza, baina harago doa. Programatu, konfiguratu, ordenagailua edo aplikazioa erabiliz. Hau da, Lego Mindstorms dalako aplikazioa erabili. Zein da helburua zeuek eraikiteko robotak? Ekintzak burutzea, mugimendua emotea eta azken finean bizitza. Zein da aplikazioa? Lego Mindstorms Robot Inverter. Hau da, ordenagailu edo tabletan. Hau da, software edo aplikazioa. Doakoa da, Scratchen oinarritutako interfatea topatuko duzue, eraikitzeko argibide digitalak laguntza 50 jarduera baino gehiago, eta batzuei Python ezaguna egiten bazoizue, gero ikusiko dugu, Pythonen deko euskarria. Azken finean zein da, bai, Lego robota eraikitzea, baina ondoren bizitza emotea. Beraz gogoratu, Lego Mindstorms Robot Inverter darakoa. Nerabentzat, aplikazio gehiago, Python, Arduino eta Raspberry Pi. Azkeneko, eguneko, azken 3. Python, munduko programazio lenguai edo hizkuntza ezagunena. Ikaskuntza automatikoa, webguneak diseinatzeko, programak diseinatzeko, zereginak automatizatzeko, datuen analizia, web garapenean, prototipoak sortzeko, eta azken finean, eguneroko zereginak egiteko. Python munduko programazio lenguaiak ezagunena. Zergaitik da hain ezaguna Python? Normalean, zergaitik jendea programazio hizkuntza lenguaia erabiltzen du? Hizkuntza naturala erabiltzen duelako. Hau da, eguneroko sintaxi simplea eta irakurtzeko bai ulertzeko errazteko. Polifazetikoa, hau da, web garapenetik eta ikaskuntza automatikora arte, hau da, hasieratik gauzarik konplexuenera. Beraz gogoratu, hizkuntza hau bai, hasi berriek zein profesionalik erabiltzeko aukera dute. Kode irekia, kode abierto, hau da, doakoa erabiltzeko eta banatzeko, partekatzeko, eta baita ere
modu komertzialeak erabilteko bai. Beraz, enpresa bat baduzu, ere Python erabili dezakezu, bai etxean zein enpresan. Eta moduluen edo liburutegi artxibo dalakoa. Azken finean Python erabiltzaile askok eta askok erabiltzen dute. Komunitate aktiboak sortuz. Eta komunitate horietan artxiboak, liburutegiak sortuko dituzte, arazoren bat izan ezkero bertara josteko eta laguntza lortzeko. Pythonez gain, programazioaren barruan, Arduino, software libreko eta hardwarea garatzeko enpresa. Hau da, kode irekiko elektronika sortzeko plataforma. Elektronikaren munduan ere sartu egiten gara. Hau da, sortzaile eta garatzailentzat malgua eta naiz eta hasieran kosta ala kosta erabilterreza. Hau da, plataformak plaka bakarreko mikroordenagailu desberdinak sortzea ahalbidetzen du. Hala ere, oraintxe argiago ikusiko duzue. Arduino, plaka bat da Arduino. Hor adibidez, plakaren adibide edo eredua jarri dizuet. Azken finean periferikoak mikrokontrolagailu baten sarrera eta irteera konektateko beharrezko diren elementu guztiak izango ditu. Azken finean hortze duzue plaka dalako hori. Hori da erosi egin behar duzuen hain zuzen ere. Hor adibidez pixka handiagotu egin dizuet. Arduino plaka bat. Eta horren atzean, zer dago plaka dalako horren atzean? Azken finean, bi elementu nagusi izango ditu plaka horrek, hau da, hardware fisikoa, hau da, zirkuito plaka programagarria dalakoa, hau da, mikrokontroladore dalako plaka, eta horrez gain, softwarea, programa, hau da, zure PC, zure ordenagailuan instalatuta izan behar duzun programa. Azken finean, Arduino plakak zure argibidea jaso eta horiek dala medio programatu eta funtzioak aurrera eramango ditu. Eta horretarako normalean zer da behar duzuena barde batetik plaka eta bestetik wiring dalako programazio lenguaia. Wiring dalakoa. Hala ere Arduino beste batzuekin kontratuz konplexuagoa da. Aplikazioak robotikan, hezkuntzan, artean eta sormenean, hau da, proiektu artistikoak garatzeko eta baita ere industrian, hau da, makinarian eta fabrikazio prozesuetan erabili egiten da Arduino dalakoa. Eta gaurko zitzaldiaz pizkanaka buskatzeko gauza gehiago. Raspberry Pi dalakoa, hau da, kreditu txartel baten tamainuko ordenagailua, hortxe ikusten duzue adibidea, hau da, hori hor pantailan ikusten duzuena zer da, kreditu txartel baten tamainako ordenagailua. Ezaugarriak, periferikoak konektatzeko aukera, hau da, bertan, ukipen pantaila, teklatu edo telebista konekta dezakezue. Hau da, prozesadore grafikoa, bideoak ikusi ahal izateko, Wi-Fi eta Bluetooth gardin, eta baita ere micro SD zirrikitua, memoria txartel bat sartu ahal izateko. Hor adibidez, eredua handiagotu dizuet argiago ikus dezazuen. Azken finean, puerto display, HDMI, salida, entrada, aukera asko izango dituzue. Azken finean, kreditu txartel tamainako ordenagailua duzue. Wi-Fi, Bluetooth, aukera asko izan ere. Retro joko kontsola bihurtuz gero,
sistemak emulatzeko, hau da, seganez eto lehen erabiltzen genituen kontsolak. Hau da, sentsorekin temperatura, ezetasuna, presio atmosferikoa kontrolatzeko, hau da, estazio meteorologiko bat sortzeko. Domotika etxe adimendua, hau da, argiak kentzeko, argiak jartzeko, odeiko biltegiratzea, hau da, deskarga zerbitzari moduan erabilteko eta baita ere zergatik ez, robot bat sortzeko. Azken finean, erabilak anitz dira, asko dira. Zelan, gaurkoa, gaia konplexuagoa izan da, ez da, gogoratu programazioa txikitatik helduenera, aplikazio programa asko dauzkazue eta gogoratu programazioa informatikaren munduan beti ere atzean dagoela eta beti ere bai aurra izan edo nagusia izan ez dagoela txarto programazioarekin pizkanaka hasieratik hastea. Mila esker bertan egoteagatik, gogoratu katetagunetan gaudela, adi egon zaitezte eta gogoratu gure berri izan nahi duzuela, herrietan, sarean eta baita ere, sare sozial guztietan eskuragai gaudela. Beraz, eskerrik asko, egun ona izan dezazuela eta laster arte ondo izan.